ametxik ez duena ez da oraindik bizi. Eta zergatik ez bizi ametxa dena. Arazoak ainditzeko ez da regaterik. Alabantzarik ez du behar argia duena. Ez gara soilik talde bat, aragia baino gehiago gara. Lauen geruta bos basa pizti, baina gorrotoak ez du zer egini. Irazi arte fiesta zean, eh, batzutan. A ber, bizka motiva dut ikusi zaitut. Bueno, energiarekin etorri behar delako. Bai, bai, ba, hasi, intro. Bueno, kaixo, entzuleok. Ongi etorri gure bideopodcastera, zeia YouTubeen gaudela. Bideopodcastakin atope gabiltza. Bai, YouTubeen gaude, hemen bulego zizterri honetan, baina dana ondo. Beti bezala kejatzen, baina hasiko gera, ez? Venga. Bale, gaurko gonbidatua oso berezia. Beti esaten duzu berezia. Oso berezia, benetan ze oso interesgarria da. Ez daukagu ideiarik ere iaia. Bere kirolari buruz edo bere modalitateari buruz. Norrek herria zu gaur? Oiane eta egikarri dut gaur. Bakizu ez egiten duen? Esan. Kurlina. Kurlin zer? Kurlin. Bia, nola dauden, hola izotz pista batzutan eta erratza bezalako modu batzukin, hola papo. Hola egiten dutenak? Bai. Vale, baina ez dakit oso ondo gero. Bueno, galdetuko dugu bera. Bai, agian berak esplikatu zela, ba, ez? Venga, ba. Zer da, kurlina edo pixkata zaltzeko eta kaixo, klar. Kaixo, arratsaldeon. Kurlina zer da, bada izotzean jokatzen den kirol olimpiko bat. Eta bai, berezi, gure kiroletik bereziena dira harriak, jaurtikitzen ditugun harriak. Eta izotza erraztu egiten degula, hori da pixkata dirazgarriena. Esan duzu? Arria? Bai. Nola arriak? Ba, modalitate arruntean, nire kasuan, ba, lau emakumeen kontra jolasten degunean, ba, 8 arri jaurtikitzen dira, alde batetik bestera, eta 20 kilo inguru pixatzen dituzten arriak. Ez ditugu altxatzen. Osea, izotzetik arrastaka botatzen ditugu, baina bai, badago teknika bat, non, altxa egin behar dan, eta botagu guk beste teknika bat erabiltzen dugu, eta horretan ibiltzen geha. Eta orduan, kirola da atzazuk arria botatzen duzu, eta gero erratzarekin orraztu iten duzu izotza? Bai, modu simplean azalduta, bai, saiakera bakoitzean, ba, 8 harriak jaurtikitzen dira alde pistaren barkatu alde batetik bestera. Orduan orden zehatz batetan jolasten dugu, lau jokalariek bakoitzak zenbaki bat dute, lehengoak bere lehengo harriak botatzen ditu, aurkaria tartean dagoela, berak bere bi harriak bota dituenean, bigarrenak botatzen ditu beste bi, hirugarrena eta laugarrenera iritsi arte, guztira 8, danak pasillo horren bukarara bota ditugunean, ba, zenbatu egiten da, zenbat dauden, erditik hasita, gertuen, kolore berdinekoak dianak, eta hor, zenbatu egiten dira, eta hori da ja, ba, guk en deitzen diogu, ba, bueno, erderaz da, entrada, sarrera, eta normalean 8 aldiz egiten da hori, edo adibidez Espainiako txapelketan, playoffetan, 10ra, 10 aldiz egiten dugu hori. Eta helburu ordun zein da? Helburua, bera, estrategia errezena da, bueno, men, abantaia dauka azken harria botatzen dunak, ez? Orduan, olako jaurtiketetan, aurretik partidu hasi baina lehen, taldeko bik harri bat botatzen dute pistaren erdiunera, eta hori neurtu egiten dute. Orduan, distantzia txikiena lortzen dunak, biak batu egiten dira, ba, horrek dauka berez abantaia, azken harriaren abantaia. Eta horren arabera, denbora guztian, ba, estrategia horren arabera da, ea azken harria dudan, edo ez, ea komeni zaidan hor puntuak ateratzea, edo besteari batzutan nahita, besteari usten diozu puntu bat egiten, ze, zuk bi egiten balin baituzu eta aurkariak bakar bat, azkenean partidua irabazten duzu. Orduan denbora guztian horretan gabiltza, ea nola egin bi edo gehiago, nola utzi besteari bakarra, edo ez ere ez egiten. Osa, estrategia pixka bilatzen, beti, guztia, kurlina kirol estrategiko bat da, gero beste faktore batzuk ere jokoan sartzen dira, baina estrategiaz jakiteak ba, abantai asko ematen du. Jo, bueno, zuek agian entzuleok ez dezute ikusten, YouTubekoak bai, baina eske Oianek gaur ekarri dizkigu hemen instrumento pila bat, berak erabiltzen ditunak kirola jokatzeko, ez? Aurkeztu pixka bat zer erabiltzen ba, dezuen, edo? Adierazgarriena da erratza,
Bueno, orain ja aldatu egin dira, hasiera batetan uste zaldiaren hileekin egiten zirela, baina bueno, konturatu dira baita ere segun eta hemengo materiala nolakoa den, ba harriaren norabidea pixkat bideratu dezakegula. Orduan azken urte hauetan denontzat material berdina jarri dute, bueno, marka ezberdinak daude eta danak ba dela antzeko bat erabiltzea adostu dute. Eta bueno, nahiko arinak dira eta ta bueno, zure izena ta dena jarrita, bai, pertsonalizatu bat ere egiteko aukera badago, gu Donostiarrak gara, Donostiakoak izatea sarro, orduan guk Donostiako. Bai, ze ikusi dugu Donostin entrenatzen dezuela, ez? Donostiko txuri urdineko. Bueno, berez Donostiako taldea gea, baina ja urte asko daramagu, ba jakan edo atzerrian entrenatzen. Ba, oso izotz berezia behar degulako eta hemen Donostian ba jokeieko eta irristak eta artistikoko oso kirolari onak ditugu. Orduan guretzat ba izotza izugarri izorratzen dute. Bai, orduan ezin dugu horrekin entrenatu. Ta nolakoa da pista bat? Pista da, patinajekoaren antzekoa, baina pasillo luze batzuk dituzte eta erdian ez, alboetan diana handi batzuk eta pistaren alde batetik bestera juten gea. Orduan gaur egun Euskadin badago olakoren pistaren bat entrenatzeko? Estatu osoan ez dago olako bakar bat. Estatu osoan? Guk jakan, ez dakit jakan sekula egon zaten, jakan pista handi bat dago eta ondoan txiki bat, txiki horretan fijatzen balin bazeate, hiru etxe diana daude markatuta pistaren alde batetan eta bestean, orduan urtean zehar hilabete desente uzten dituzte bakarrik curlinerako. Orduan hori da estatu mailan curling izotz antzekoena, bai, daukaguna. Baina bestela Gasteizen baken hiru taldeek entrenatzen dute, Arrekada, Iparpolo eta ICBR-koek, eta gero bueno, Madriden, orain arte Bartzelonan ere bazuten, Malagan badago txiki bat, aldeguna egiten. Orduan badaude taldeak, ez? Talde mordoa, bai, talde batzuk badaude, baina instalazio gutxi. Eta honak, ba, oraingoz jakakoa da honetarikoa. Eta mundu mailan agian estatu batuak edo ze herrialdetan jokatzen da gehien curlinga? Ba, berez, kirola honen jatorria Eskozian izan da. Bai, laku, gelatutako lakuetan hasi ziren curlinga jolasten, eta gero Kanadara esportatu zuten, eta gaur egun Kanada da jokalari gehien dituen lurraldean. Ez nuke esango jokalari oberenak oraintxe bertan daudenik, Europak ba, oraintxe bertan ikusten maila altuagoa duela, baina hor dabiltza. Bai. Beti kontuan izan behar ditugunak, ba, kanadiarrak, suediarrak, eskoziarrak, norvegiakoak, suitzakoak ere onak dira. Hor gaitz. Nibelak initzen da, zein da zure hurrengo helburua edo ametsa? Bueno, helburua oraintxe bertan, mendik bi aste burutara Espainiako mixto txapelketa daukagu, eta bueno, horren ondoren nire bikoterekin ba, munduko mixto bikoitzeko txapelketara goaz, aurten Korean izango da, orduan izugarrizko gogoekin gaude, sekula ez gea han egon, eta ea, aurten aurrekoetan baina hobeto egiten dugun. Joe, eski iruditzen zait, dela, ematen duela kirol superminoritario bat, baina jende pila bat dagoela. Bai, bueno, zenbait lurraldetan oso jokalari gutxi daude, eta gaina batzutan harritu ere egiten gea, ba, Finlandian zein jokalari gutxi dauden, edo behar bada Norvegian, naiz eta oso jokalari onak izan, behar bada ez daude guk espero genitun bezain beste, baina bai, Kanadan izugarria da, ba, nola guk hemen, ano eta beteta ikusten dugu bezala, han nola curlinga ikustera juten dian, eta olako estadio handiak jendez betetzen dituzten. Buah, eta zu nola hasi zinen honetan? Ze telebistan ikusi zenun edo? Ni kasualitatez hasi nintzen, ni gorputz hezkuntza ikasi dut, heziketa fisikoa, eta orduan ba, hemengo txuri berri taldeko, oza, esango dut, patinaje artistikoko taldearen prestatzaile fisikoa nintzen, eta hola, batean esan ziguten, barri batzuk zeudela hor, eta munduko federazioak bakirola sustatzeko eta bultzatzeko probatzeko usten zituztela, eta oie esango dut, epea bukatu zitzaiela, eta hori edo bueltan bidaltzen genitun, edo erosi behar genitula, orduan, esan zuten, guazen probatzea zer dan,
eta hor inguruan geunden ba, patinatzaileen ba, guraso eta abar, ba, urbildu ginen, probatu genuen eta gaur arte. Ostras, wow. Orduan engantzatu zinen, ez? Bai, egia esan, ba, nik aurretik beste kirol batzuk egin ditun, baina kirol gehienak ba, adin bat iristean ba, utzi egin behar dezu, ba, gorputzak ez dulako erantzuten, edo beste gauza batzuk egin behar dituzulako. Eta kirol honek daukan bitxigerietareko bat da, ba, hori epe luzerako dala, ez? Adin handiko pertsonak ere praktikatzen dute, eta ez da beste kirol batzuk bezain gogorrako milartean esango dut, ba, fizikoki. Orduan, bueno, ba... Eta bizkarra dibidez, ez da, yeah. Jeitxit ezeate asko edo ez? Er, baina, edo hanketatik egiten ez zein darbeniago. Okorrena izaten da, erorketak, segun eta zein gorputz jarrera biltzen desu, noski batzuk, ba, belaunen mina izaten dute, beste batzut aldaketan eta, baina berez ez da horrela... Zagit, imaginatzetula. Bai, bai, bai. Ez makurtu. Kontua izan behar dago, baro, makurtu ezinga edo nola makurtu, noski. Claro. Ezin makurtzen bali mazzea, ba... Bai, arriskutsua izan daiteke, baina printzipioz ez dago. Zenbat informazio, ez? Bai, bai. Benetan jarriko hau abesti bat horrela pixka bat informazio bai. Guzti hau ebatzeko. Venga. Gaurkoa ekarri etere nere estilokoa abesti bat. Zuk jarriko zu, bai. Bai. Eta hor mania bat berak hartzeko. Eusatu zaizunearen, ne? Mírame, soy un puto friki dentro de un pantalón skinny. Hoy te voy a conocer. Llevo horas en el espejo, ya sé todo de mi reflejo y poco más se puede hacer. Y esta es mi mejor versión. Unos tragos de Jägermeister bajan la presión. Yo nervioso de estar contigo, tú un conjunto muy atractivo. Creo que por lo menos he caído bien. Gustoko? A ber, gustoko, gustoko. Nere estilokoa, ez, neska? Guztiz, guztiz. Ba. Eta gero ez da gehi, ez dakitze, jebi hor. Hola, kontraste egiteko maitia. Bale, venga. Ba, jarraiteko galdera gehiagorekin igual, ez? Ba, izenik duda bat daukat. Bale. Lehen pentsatu eta esan dezu txuri berrirekin aziz dinala, baina ordun zuk entrenatzeko ere jartzen dituzu patinak, jokatzeko dela, nola? Ez guk zapatilekin jolasten dugu, zapatila berezi batzuekin, hemen ekarri dut nereak. Ui, opari bat ekarriko. Nola mes. Eta hoi dira gure zapatilak, orduan goma dute azpitik, ez irristatzeko, justo guk kontrakoa behar dugu, ezin gai irristatu. Eta orduan egiten duguna da, nik eskubiara biltzen dut, orduan eskerreko hankean irristatzeko tefloia daukat. Eta orduan, ba, harria bota behar degunean, ba, goma kentzen dugu, edo denbora guztian kenduta erabiltzen dugu, eta eskerreko hankaren gainean, goaz, ba, patinetean jungo bagina bezala, iaia. Eta hauek ere, ba, izorratzen direnean, baldatzeko aukera dago, gai izango nahi izango kentzeko, baina berez, zapatila arrundan. Aintzinean, larruzko zapatak ziren. Eta gastatzen dira dela, oza, hau bai, aldatzen dugu zaten. Goma hori gastatu egiten da, eta orduan, badago aukera aldatzeko, zelen, goma hau gastatzen zenean zapatilla oso aldatu behar zenun, orain zorionez bakarrik. Claro, buska hori kendu eta ostras. Eta listo. Benetan, entzuten ari bagaituzue bakarrik EITB podcastetik jarri YouTube, orain txabertan. Ikusteko. Janek gau bekarri diguna. Ja, eta gero gaina desberdintasuna dakazu ez, hankabaterik bestera. Hori izan da benere zalantza. Ez daki zein punturaino dauden biak berdinduta eta horrek ez daukan gero aldaketan. Ja. Claro, hori es pixua eta ez. A ver. Bai, bai, pixua desberdina. Bai, bai, kendu lasai, ez dira puskatzen. Ai, ama, tau, claro, wow. Denda berezietan erosi behar da ez. Bai, gu Kanadan erosten ditugu. Kanadan? Bai. Ai, ama. Ba, etxe ondun. Wow, bai, gure zailtasuna hasieran zan hori, zein... bueno, marka edo zein taia, claro, hemen, claro. Zein material behar duzula, dendara jun probatu, yeah. Eta, bueno, hango taiak batzutan ez dira hemengoaren antzekoak, orduan hori biltzen ginen, behin bat probatu gustora zaudenean, ba, berriz berdina eskatu, eta... Yeah. Eta nola entrenatzen da udaran, izotzak entzen baldin badute, kanpora jute zeate edo? Bai, izotza duten lekuetara jun bargea, adibidez, aurten udaran Adelbodenen egon ginen, Suitzan dago, eta bai, hortik ibiltzen gea, ea nun dute izotza galdezka, ja, eta claro, lekuetara. Claro. Eta hemen hau?
goma da nola eskubi, nire kasuan eskubikoan eramaten dudan atzean luzatuta izotzaren kontra, ba urratu egiten da orduan ez urratzeko eta ez gastatzeko beraiek jartzen diote eskatuta goma hau. Ze bestela, claro, guk izotzean izotza egon bar da garbi ezin da ezer erori. Orduan ez bagenuke hau azkenan larrua urratu urratzen joeten da eta puska beltz txiki-txikiak uzten ditu eta ez basea hoietan suhartzen, gero erratzarekin ez balin baditu suhartzen, ba harria hor goiti pasatzen denean, ba norantz aldatzen du eta ja ezin dezu naizenun jaurtiketa hori egin. Osea, gauza pilla. Pilla bat, osea, zu profesionala zera kilon honetan, baina esan dezakezu. Ez profesionala. Ez da profesionala. Nik nire ogibide daukan, nik bueno, ni irakaslea naiz, hezkuntza filosofia eta antropologiako fakultatean, aurre hezkuntzako graduan eta hau nire hobia da. Ordu asko eskaintzen diodan hobia, baina ez profesionalki ezingo ginateke hontaz bizi, eta gaina gure aurkari gehienak ere lanean daude, eta hortaz arro gaude. Zergatik ez? Bai, baina ezin da profesionalizatu esan zen uke. Zaila da, ze, tamales, diru laguntza gehienak berandu datoz, bai, guk diru asko aurreratzen dugu, gero zorionez laguntza asko ditugu, basketimek asko laguntzen gaitu, baitere hemengo udaletxeak, diputazioak, kirolgiren laguntza daukagu, Euskadiko neguko kirol federazioak ere asko laguntzen gaitu, Espainiako federazioak, diruarengatik laguntza badaukagu, baina karo ezin goginateke hortaz bizi. Sartzen den dirua beste leku batetik ateratzen da, ze bidai asko egin behar dira eta gauza asko ordaindu behar dira, orduan, bueno. Baina hori berdina da mutiletan eta emakumeetan ala desberdintasunak daude. Ez, hemen oso nire ikuspuntutik oso berdinduta dago gure kirolean dana, gaina, bueno, hiru lau modalitate nagusi daude, bada gizonezkoa, bestea emakumezkoa, eta gero dago misto bikoitza, emakume bat eta gizon bat, biak batera, berdin lehiatzen dute, eta gero netzat, bueno, bitxena politena da misto, osea, kurlin mixtoa, bi emakume, bi gizon, eta araua beti da, emakume batek botatzen balin badu, gero gizonak, gero emakumeak, gero gizonak, eta alderantzez ere badago egiterik, kapitaina ere berdin du, gizonezkoa da edo emakumezkoa da, berdin eta beti nahastuta botatzen balin badugu, eta oso polita da ikustean, nola, bueno, denetatik dago, batzuk emakumea jartzen dute kapitain bezala, beste batzuk gizonak eta giroa, eta dena oso polita da, eta denak berdin lehiatzen dugu, eta gero txapelketa ofizialitik kanpo ere badaude beste lehiaketa batzuk, non taldea nahi dezun bezala osatu dezakezun. Osatu dezakezun talde bat bakarrik emakumezkoena, hiru emakume gizon bat, eta gizonezkoen kontra jolastu. Irekiagoa dela ez, bai. Ezkenean. Ba, kuriosa da ez, etorrien guztiei aia esan diegunean hau, beti kriston ezberdintasuna emakumeak eta gizonak kiroletan, eta hau. Ja, bai. Frogen nazioarte mailan guk World Curling Tourrean parte hartzen dugu, eta frogen kopuruaren arabera, nik usen esango nuke guztiz berdindua dagoela. Ez naiz jun begiratzea gizonezkoek, emakumezkoek, baina diru gehiago irabazten duten edo ez, baina nik uste oso berdinduta dagoela. Ba, gure ekipoan neska bakarrik da. Bai, neska gurea da bakarrik femeninoa. Eta norbaitek galdera bat bidali dugu, ez? Bai, galdera bakarriko dizugu, gure taldekideetako batek bidali diguna. Ea zer esaten nuen. Taldekideen galdera. Apa, neskak berriz ere, bueno, hemen olatz, betiko lez galdera egiten. A ber, zein izan da, kurlinaren inguruan egin dizuten galderarik arraroena. Venga, eskerrik asko. Zabaldera bitxia, eh? Ja. Arraroena. Bueno, betin gauzo berdina galdetzen ziate, etxea zein punturaino garbi dudan, rumbarena, ea patinekin juten garen. Ostras. Hola, bitxiena, aurreko orain dela biogun ikasle batek esan zena, nunbaiten ikusi zaitu zuka izpabado kaso, bai, bizkia da, eta ikusiet kriketean zerbait irabazi dezutela, dugu, bueno, behar bada hori da esan diaten gauzarik arraroena, kriketa kurlinarekin naztu, baina, bueno. Piskat ez berdina da ez? Nik uste baiet. Piskat bat bai, piskat bat bai. Ta guk oaintxe bertan, hasiko nahi bagenu jolasten, ze eduki bar da ona kurlinan izateko? Gogoak, nik uste hori dela
oberen abai gogoak izan eta ondo pasatzeko gogoekin, zerbait berria probatzeko naia eta hori. Eta entrena bat, adibidez, osea, holako nivel batean egoteko, nolako da? Ba, nik uste beste kiroletan egiten dituzten antzekoak, nahiz eta partidua jolastu, normalean ez dugu partiduen bitartez entrenatzen. Teknikari izugarrizko garrantzia ematen diogu, orduan ba, jaurtik eta atalka banatzen dugu, eta fase desbeinak egiten ditugu, irristak eta lantzen dugu, oreka, puntu batera saiatzen gea heltzen, eskua ere kontrolatzen saiatzen gea, eskuarekin segun eta harriari zein efektu ematen diogun, ba, bueno, ba, parabola markatuko du edo beste bat, eta gero ba, saiatzen gea baita ere, gero partiduetan emango diren zenbait egoera horiek simulatzen, gero bat zutan aurkari bat izango bazenu bezala egiten dezunik hemen jarri aurkariak hemen jarriko luke. Claro. Eta bueno, saiatzen gea holako gauzak egiten, bideoak ikusten, baita ere estrategia lantzeko, psikologoarekin ere lanketa egiten dugu, hemen psikologiak pisu handia dauka eta garrantzia handia ematen zaion zerbait da. Eta gero berdina fisikoki ere ondo egoteak ere asko laguntzen du. Gehien bat hori errasterakoan ba, indar asko egin. Partiduak berez ordu, segun eta zein modalitate den, ba, bueno, bi ordu, irura ere izte, iritsi izan gehaz, bueno, normalean denborarekin jolasten da, baina inungo bolondresik ez dagoenean botoiari emateko, ba, bueno, beti bezala jolasten da. Orduan batzutan partiduak iru ordura arte luzatzen dira. Ai, ama, iru ordu. Zema gauza. Ja. Imaginatu guk entrenatzea hola, inbeste bueno, gauzekin. Ja, kexatza da ordu batekin. Uf, bideoak wow. Eta dana. Gua, iritze gauza pila bat ez, teknika eta... Bai, bai. Bueno, nik uzat beste edozein partidu, oza, partidu kirolekin gertatzen den bezala, denak yeah. Dute bere... Bai, bai. Berezia, berezia garri ez du, bai, bai, ah, bai, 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 bai. Beste bestia jarriko dugu. Beste bestia jarriko dugu. Vale. Venga, zuk nahi zu jarri. Venga, igual, uste ma diazu. Venga. A ver. Ze jarriko zu? Mirua taldearen txintxi. Aurreikusi ezin dena ez da rexia topatzen ta ostutakoa ez da ondo ateratzen eltzen denean entzun behar da bidoinu hoiek gurutzatzen dire gustatu zaio, bueno, ez da gutxi, ez da gutxi. Bueno, gustatzen zaizu zuri baita ere oian ea bestia. Bai, ez nuen ezagutzen, eta bai. Bueno, ze, iritsi da azken galdera egiteko momentua, ez? Ze, azkar pasaren gaur ere? Tita. Esten gara hemen hitz egiten, eta batean. Betiko martzat galdera. A ber, oian, ze holko emango zenioke zure buruari 15 urte bazenitu? Ba, bizitzaz disfrutatzea, bai, ze oso azkar pasatzen da, eta bai. Nik uste dut hori dela aholku polit bat. Bakarra daukagu eta aprobetxatu behar dugu. Arrazoi, eh? Zuek entzun ere txan, eh? Betik ejatzen ibiltzen gala. Oila. Joaren ez zentzai xirik egon inoiz, eh? Joli. No. Bueno, bukatuko dugu, ez? Bide podcastarekin. Ba, zuek ikusten aizteatenak baitare, ba, eskerrik asko gaur gurekin egoteagatik eta ikusi dituzuen tramangulo guzti horiek, ba, partikatzeagatik. Agian laizter ikusiko gaituzte hor bizotz biztan, ez? Bai, bai, zu seguro, arene. Bueno, kontuz. Ha, eta goberatu EITB podcast eta plataforma guztietan dituzuela gure podcastak. Eta hori, ba, eskerrik asko guentzuteagatik eta aurrengo momentu batera arte. Ba, gure, ez? Bai, venga, aio! Aio!